Beti kontalaria. Kaixo, gau kontatuko dizuet, ni ez naiz izan ipuina. Eta horrela hasten da. Bazi joan behin, neskatila ikuiura, behiari esne pixka bat ateratzera. Egunon, behi politori! Baina, bapatean, lurrera begiratu zuenean, hor, arni arma bat ikusi zuen. Eta... zabaldu egin zuen. Eta gero, makurtu zenean berriro ere esnekatilloa hartzeko. Behiak, adarrekin ipurdian eman zion. Eta neskatila haserretu egin zen. Zer, ondo iruditzen alzaizu, behei potolo hori. Ni ez naiz izan, errua astoak dauka. Ostikada bat eman didala, eta ni izutu naiz, eta nahi gabe zuri, adarrekin ipurdian eman dizut. Bai, eta ara joan zen neskatxa, astoaren gana. Zer, ondo iruditzen alzaizu, astun hori. Ni ez naiz izan, errua txerriak dauka, nirekin kontra egin duela. Eta ni izutu naiz, eta behiari eman diot, eta behiak zuri adarrekin ipurdian. Bai, eta ara joan zen neskatxa, txerriaren gana. Zer, ondo iruditzen alzaizu, txerri zikin hori. Ni ez naiz izan, errua txakurrak dauka, oska egin didala hankan, eta ni izutu naiz, eta astoari eman diot, eta astoak behiari, eta behiak zuri adarrekin ipurdian. Bai, neskatila gero eta haserreago zegoen, eta ara joan zen txakurraren gana. Zer, ondo iruditzen alzaizu, txakur maltzur hori. Ni ez naiz izan, errua katuak dauka, atzaborka egin didala, eta ni izutu naiz, eta txerriari eman diot, eta txerriak astoari, eta astoak behiari, eta behiak zuri adarrekin ipurdian. Bai, eta ara joan zen neskatxa, katuaren gana. Ondo iruditzen alzaizu, katu, madarikatu hori. Ni ez naiz izan, errua oioak dauka. Mokaka zidala nire rabadian,
eta ni izutu naiz, eta txakurrari eman diot, eta txakurrak txerriari, eta txerriak astoari, eta astoak behiari, eta behiak zuri adarrekin ipurdian. Neskatila oso zerretuta zegoen, baina ara joan zen oioaren gana. Ondo iruditzen nahi zaizu, oio gaiztu eta madarikatu hori. Kokoroko, kokoroko, ni ez naiz izan. Errua eulitxoak daukaz, zesta egin didala eta ni baizutu naiz. Eta katuari eman diot, eta katuak txakurrari, eta txakurrak txerriari, eta txerriak astoari, eta astoak behiari, eta behiak zuri adarrekin ipurdian. Eta ara joan zen neskatxa eulitxoaren gara. Ondo iruditzen nahi zaizu, eulitxo gaiztu madarikatu hori. Bai, orain, armarik ez dagoela, zizta egin dezaket, nahi dudan guztia. Eta zizta egin zion oioari, eta katuari, eta txakurrari, eta txerriari, eta astoari, eta behiari, eta neskatila berari ere. Bitartean, neskatilak oiukatzen zuen. Armarik ez dagoela, baina nola ba posible? Eta hau, ala zan, ala ez bazan, sar dadila kalabazan, eta irten dadila gure herriko plazan. Ni ez naiz izan. Idazlea eta ilustratzailea Christian Boltz. Argitaletxe Karandraka. Ipuin kontalaria Marisa Tabernero. Gogoratu, gustatu bazaizu, klikatu gustoko dut. Eta animatzen bazara, egin zaitez arpidadun nire ipuin gehiago entzuteko. Baserritar txikiak zusteko handia izan du. Arazoaren erruduna aurkitzeko, kateatutako istorio zirkular eta benetan divertigarri bat ekarri dizuet oraingoan. Aurrerago, ipuin gehiago.